Kaixo, arratsaldeon, gaur larun bate izanik, berezi xamarra. Netan igande goizan jogatzen direlgo partida, baina gaur arratsaldean da. Zuzenen gari gatzaizkizue, Landare Rubi Toki zelaitik. Sarrera xamarra, izan ere, erranik duen entrenatzaile baten adierazpenak entzungo ditugu, baina gaur Espainiako kopako laugarren jardunaldiko norgehiagoka izango da hemen Landare Toki Rubi zelaian, Hernani etxeko taldea eta El Salvador taldearen artekoa. Eta lehen esan dugun bezala, jokalaria zelairetu aurretik eta zaleak txaloka hasi aurretik, entzungo dugu pixka bat, esan dudan bezala, Hernani duen entrenatzaileetako baten adierazpenak, Patrik Polidorirenak, hain zuzen ere, eta zer dion galdetu zaio, beste nivel bateko, beste maila bateko ote den edo ez, berak argituko digu. Por supuesto, división de honor. Lo único hay que tomarle como un regalo, ¿no? Un enchero, ya estamos cerca. Después del 2025 que han hecho, pues que lo disfruten. Es un poco la cereza que está encima del pastel. Bueno, sin haber visto los partidos, bueno, en casa que perdiste contra la Vila, fuiste fuera contra San Cuba, que ya conoces el equipo, después perdiste un partido, el último, un poco raro, ¿no? Sí, no, al final yo creo que es coger un poco la medida de la división de honor. No hemos tenido tiempo, al final esos partidos, si es para acostumbrarse hay que meter mucho más partidos de ese nivel. Y para nosotros creo que es debería mucho para comparar el 2026. Con esos oponentes. Bueno, el partido de El Salvador, ¿qué tenéis para comentar sobre este equipo? ¿Qué habéis visto? ¿Qué habéis transmitido a los jugadores para que estén animados? Animados están, yo creo que sí, porque al final vamos a ser campeón del año pasado, de la división de honor. Pues no entrar en el combate directo, porque el combate no lo puedes quitar en el rugby. Pero si entramos en el combate directo, pues lo vamos a sufrir. Entonces lo primero va a ser desplazarles para poder atacar los hombros un poco débiles. Para finalizar, hasta el día 11 no tenéis otra vez la competición de vuestra liga, vamos a decir. Os viene bien, ¿no? Va a venir muy bien. Descansar un poco porque es verdad que la Copa ha sido muy dura y casi para nosotros lo hemos usado como para trabajar más, pero al final han sido partidos muy duros. Entonces yo creo que el descanso va a venir muy bien. Bueno, guk Patrik Polidori entzun dugun bitartean, minutu bateko isiltasuna egin dute zelaian, eta laizter hasiko da, norgehiagoka esan bezala, Espainiako kopako laugarren jardunaldia, B multzokoa. Eta oraintxe bertan hasiko da norgehiagoka, laizter emango dizkizugu partida honetako xehetasun guztiak. Epaileak hain zuzen ere gaurko epaileak Carlos Guerrerok oraintxe eman dio hasiera norgehiagokari. Hasierako txistuka da eta saiatu den arren El Salvador goitikako baloi hori beraiek atera dutelako. El Salvador Valladolidko taldea da
Valladolidko taldea eta bertako Jesús Entre Pinares taldeak dira aspalditxo, Valladolid dauden bi taldeak, talde indartsua gainera. Ea ba, orain Hernanik du baloia beren eskuetan, baina beti ere Hernaniren zelaian, 10 eta 20 metroko marren artean, Urumea Errekaren aldetik, eta defensako goitikako baloia ostikatu ondoren, Espainiarrek jaso dute, baina zorionez momentuz beraien zelaian. Orain aurrelarien lana, uztartze irekia antolatu, baloia berdegunetik jaso, hain zen ere uztartze erdiak, Gabriel Bonillak, kapitainak, ostikadatxoa eman du, eta zorionez, Hernaniren aldean zigor kolpea dirazi du Carlos Guerrero epaileak. Badakizue, aurreko norgehiagokan, orain aipatuko ditugu xehetasun guztiak, baina hemen teknika berriare jarri zuten, hain justu ere, epailearen adierazpenak, epailea zer esaten duen, entzuteko aukera izango dugu. Joan Iraola teknikaria pixka altxatzen badit, epailearen bajo xamar entzuten dugu, baina bueno, beti laguntza bada, eta gogoratu Espainiako kopako jardunaldia dugula, eta hain justu ere, laugarren jardunaldi dagokiona, eta Hernanirentzat azkena izango da. Espaitu aukerarik izango sailkatzeko, eta gainera multzo honetako azken jardunaldian atsedena dagokio. Gogoratu, aurrekoan esan genuen bezala, Espainiako kopa honetan, maila nagusiko taldeak eta elite mailako taldeak ari dira leian. 5 multzotan banatuta, barkatu, 4 multzotan banatuta, multzo bakoitzak 5 talde dituenez, jardunaldi bakoitzean talde bati dagokio atsedena hartzea, eta Hernaniri hain justu, berez 5. jardunaldia izango denean, suertatu zaio atsedena. Beraz, gaurkoarekin amaitutzat emango du Hernanik aurtengo Errege Kopako jarduna. Orain El Salvadorren aldeko zigor kolpea adierazi du Carlos Guerrero epaileak. Salvadorrek ohiko esango genuke koloredun jantziak, txuria eta beltzak, eta Hernanik ohikoa, berdea, txuria eta gorria. Eguzkiak bete-bete jotzen du, zeruak garbi, haize esango genuke. Beraz, errugbian eta edo kiroletan eta beste gauza askotarako eguraldi aparta. Berdegunearen euria egin azken egun honetan, primeran dagoela esango genuke biguin, baina lokatzik gabe. Eta jendeak ere, ikusleak ere, zaleak ere, desente erantzun du. Hemen armail nagusian jende desente ez dugu bete-betea, baina eta bestaldean, Errekaren aldean ere, zale gazte ugari, orain, Hernani zelaiaren 10 metroko lerroaren gainean, uztartze bildu agindu du Carlos Guerrero. Hernanik izan zuen jokalari bat eta laguntzaile eta langilea taldean ere. Carlos Guerrero izena zuena, baina ez da hori. Carlos Guerrero hau epailea da. Eta orain, Hernaniren aldeko jokaldian,
Beñate, Ariz eta Zelai erdia gainditu du, pase aparta Aieko Minerri, honek Jokin Oleari eta baloia zoritxarrez. Aurrera zaie, baina zigor kolpea eta txartel horia hain justu ere Entzisori, Alfonso Entzisori, txartel horia. Bueno, ez da txarra, Hernanirentzat, jokalari bat gehiagorekin jarduteko. Hain justu ere, 6. minutuan, txartel horia Entzisori. Eta orain eskasa alboko zakea, Hernanirentzat. Jonander Zapiaine jarri du jokoan, naiz eta Jonander Zapiain gaur 3. lerroko giltza izan, orain alboko zakeak ateratzeko bera da arduraduna. Eta zigor kolpea Hernaniren kontra. Eta Elbar Salvadorrek aprotxatuko du, baliatuko du, metro batzuk irabazteko defensan, albora bidaliz baloia. Eta baliatuko dugu, 15koak emateko El Salvadorrek, onoko 15koa zeleratu lehen lerroan, Daniel Txiko, ezker Arroina bat zenbakiarekin, eta eskuin egalean, eskuin Arroin, Angel Kolomet, eta orpokatzaile, azalkaria, biarekin Jose Fernando Romanos. 2. lerroan, 4 zenbakiarekin Martin Peña eta 5 zenbakiarekin Esteban Fonten. 3. lerroan, 6 zenbakiarekin Diego González eta eskuin egalean Lucas Santa Cruz zazpiarekin eta giltza 8arekin Ruben Duploy. Uzartze erdia, 9 zenbakiarekin Gabriel Munilla, Lodur, kapitaina da, 10 zenbakiarekin joko zabaltzaile Alfonso Enciso, 11 zenbakiarekin ezkerre galean, Irolortetako ezkerre galean Jeronimo Alonso, eta eskuine galean, 14 zenbakiarekin Julio Sanz eta erdietan, aipatu nahi dugu, Hernani araituteko jokalari, Hernanikoa berez, 12 zenbakiarekin, gaurten El Salvadorrekin fitxatu du Unaix Zuriarrain. Unaix Zuriarrain, 12 zenbakiarekin eta 13rekin Jaime Poyuz. Edo Poiz ez dakit onki izan dudan. Eta eskuine galean 14 zenbakiarekin Julio Sanz eta 15 zenbakiarekin gibelean Martin Toka. Uzartze bildua irabazi du Hernani, ezkerraldera eskura jokatuz, eta gainera metro batzuk irabaziz, baina epaileak Carlos Guerrerok adierazi du, baloia iztera estali dutela, ez legalki Hernaniarrek. Bale, eta Hernaniren hau da 15koa, aldaketaren batu beste bat da gaurko zean, 15koan. Lehen lerroan, ezker Arroin, bat zenbakiarekin Tomas Infante, eta 3 zenbakiarekin eskuin Arroin, Beñat Iradi, azalkari edo orpokatzailea, 2 zenbakiarekin Beñat Etxarri, 4 zenbakiarekin Xavier Garmendia, 2. lerroan, Xabo, 5 zenbakiarekin Luciano Abezia, eta 3. lerroan, 6 zenbakiarekin ezkerrera. Iker Eizmendi 6 zenbakiarekin, 7 zenbakiarekin eskuine galean Xavier Lucas, 8arekin giltza Jonander Zapiain, kapitaina, 9 zenbakiarekin uzartze erdia Aieko Miner, joko zabaltzaile 10 zenbakiarekin gaur Anartz Elosegi, izan ere azken partidan, joan den asteburuan. ¡Fuera! Disponible. Min hartuzun sigue la ventaja por fuera de juego. Eta gaur Anartz Elosegi da joko zabaltzailea. 3 ordenetako lerroan, ezkerre galean 11 zenbakiarekin Arturo Ribas, eta 14rekin eskuine galean Aimar Gorrotxategi. Eta erdietan 12 zenbakiarekin Beñat Arizeta eta 13 zenbakiarekin
Etxean, Lazaroto. ¡Suelta! Eta Gibelean, Amos zenbakirekin, Jokin Olea. Está bien. El Salvador ¡Fuera, fuera, erasoan. fuera! El Salvador erasoan. No lo cojas, no te lo voy a dar, no lo cojas. Arriskoz izan daiteke Hernaniren segol errotik 5 metrora diarduelako. Fuera ahí, no, atrás. Valladolidko taldeak, aurrelariekin zuloa egin nahian. Jokalari handiak ditu El Salvadorek aurrean. Baina momentuz, Hernanik ¡Recaje! defensan No, te aparta. ongi ari da. Baina arrisko handia du, El Salvadorrek, jokalari arituak. Bueno, Bistan denez, horregatik diardu Espainiako maila nagusian. Orain baloian ustatzela xua osatu, ensegol errotik hurbil eta aurrelariekin hautsi nahi du Hernanierren defensa. Eta baita ensegoa lortu ere, bai ez, aguantamos. ez dirudi aileatu denik, ez dirudi ensego egitera llegatu denik eta Por favor, eta bain ikusiko dugu zer agindu den badirudi Hernaniren kontrako zigor kolpea. Jon Ander Zapienik itzeiten diardu Carlos Guerrerok. Eta azkenean zigor kolpea Hernaniren kontra, aukera aparta du Salvadorrek jokaldia egiteko, Eustartze bildua eskatzeko, ez dugu uste albora bidaltzeko asmoa dutenik, jokatu egingo dute aurrelariekin, indartzu, eta iaia ensegol horreraino aiatuta, baina zigor kolpea Hernaniren alde. Zigor kolpea Hernaniren alde, eta berak egin duen keinuen gatik. Ez askatzeagatik, baloia borratzeagatik eta zigor kolpea defensan Hernanik ostikau da eman, eta 10 metroko lerroraino kasik ailegatu da baloia, orain ala ere El Salvador erasoan, eskura, aitzinere aurrera horri zaionez, aurrera horri zaionez, ustaze bildua Hernaniren alde. Hain justu ere, aurreratua edo, El Salvadoreko hirugarreneko giltzari adierazi dio Ruben Duploiri. Ikusten duzuen bezala irutzitan, jokalari handiak ditu. Es golpe en contra ustedes por buscar el penal. Es contra, ¿vale? Ya está. Aurrean, venga, pues no lo busquen. El Salvadorek. Baina hemen, chicos, vamos. Hernanin aritu zen jokalari batek. Esan digo, handi dira El Salvadorrekoak. Bai, baina batzutan handitasunak ez dutena erabakitzen eta Capitán, estás en... txikiek ere erabakite. Crouch! Apartak egiten. Boing! Ustaze bildua, aieko minerrek baloia eskuetan duela. Hernaniren alde. Sartzeko agindu eman du epaileak eta orain Jon Ander Zapienek baloia jaso ezkerraldera bideratu, Beñat Arizetak. Ezkerraldera jarraitu du erasoa, eta horren aieko minerren berriro barrualdera eta ongi. Horro metro irabazi ditu Hernanik. Para atrás! Osta pasatu ahal izan du Beñat Etxarrik, jarraitzen du Hernanik baloiaren jabe, Lazarotok Arturo Ribasi. Bien, retrocede. Erasoan diardu Hernanik. Jon Ander Zapienek ongi gorde du, lurrean, berdegunean baloia. Beñat Etxarrik eta Anar Zelosegiri eman dio, baloia, Anar Zelosegi ostikadatxoa, baina falta, zigor kolpea egin du, eta Martin Peñak atrás. Martin Peñak zigor kolpea, hemen zaleak espero zuen txartel hori ateratzea, baina ¡Hay agarrón! ¿Qué hacemos, chicos? Kanpo heldu du kontrarioa Martin Peñak, baina zigor kolpea izan, eta txartel hori gabe. Jokin Oleak ezkerraldera, errekaldera, baloia urrundu du. Lehen zatia hasi zela 15 minutu bete dira,
lehen ordu laurdenean, momentuz, markagailua mugitu gabe. Ea, jarraituko dugu pixek kontaketarekin, Hernaniari edako erasoan, 22 metroko lerroan, beti ere, El Salvadorren zelaian, eta uztartze ireki horretatik aieko berdeonetik jaso, Anarzelosegik, ez dugu asmaltu pasean, edo ez du harrapatzerik izan Beñatiradik, ondorioz aurrera jarraitzen du jokoak, Hernani baloiaren jabe, juega la ventaja adelantado. Aurreratu izan da Hernanirenea, abantaila aprobetxatu du El Salvadorrek eta Albora Armaiaren aldera, zelai erdi eta 10 metroko lerroaren artean aterako du. Aterako du almamuzakea, eskasa El Salvadorrek, ez baizik eta Jonander Zapienek Hernanirentzat launa jokalari hilaratuta, Beñatiradi hor geratzeko zen, baina ez, aieko minar izango da uztartze erdia. Eta nola edo ala, eutsi dio baloia Hernanik, Anartze Elosegi pasa egin, jaia, la posizioan. El Salvadorko jokalariak aurrera pasea, aurreratua, Hernanik egin duena, eta beraz uztartze bildua El Salvadorren alde. Ikusten duzen bezala baditu El Salvadorrek iruzpalo jokalari. Chicos, melee, vamos. Haundi, altu, pisutsu. Aquí, la intento hacer, ¿vale? ¿Estamos? Eta horiek pentsatzen dugu. Indarra ere badutela. Dime. Baina momentuz, Sí, tira recto, ¿vale? Yo me aparto ahora. ongi ari da Hernani uztartze bilduetan. Gabriel Munilla Loduk jokalariak, uztartze erdiak du baloia sartu du, edo abildu du paileak sartzeko. Horrentxe, eta pasabietxoan sartu du baloia Gabrielek, baita erasoriekin ere eskura, baina aurrera pasea egin du El Salvadorrek. Ondorioz, Hernanien zelaiko 10 metroko lerroaren gainaldean izango da Jerónimo Alonso egindako aurrera pasea baliatuko du Hernanik, baloia irabaziala izateko uztartze bildu horretan. Si la levanta, Gogoratu Hernanik, bien agarrado, Tomas Infante Beñat Etxarri eta Beñat Iradi duela lehen lerroan. ¿Estamos? Eta El Salvadorrek, Daniel Chico, José Fernando Romanos eta Ángel Coronel. Carlos Guerrero epaileak altxatzeko agindu du. Chicos, aguantamos peso y no nos dejamos ir. Tan sencillo como eso, chicos, venga, vamos a la melee. Adierazi aurrelariei. Queda mucho así que seguimos. Sartzeko fundamentuz eta eusteko indarrari edo indarra eta pixuari, jakina. Alegia, ez dezala ez batek eta ez besteak abantailik izan. Aieko Miner zain baloia eskuetan duela, zartze bildo horretan sartu ala izateko. Elkarri heldu dioten lerroek eta Aieko Minerre baloia sartu du, baita ongi irabazi ere eta Jonander Zapienek Anarzelosegi ondoren Lazaroto bado aurrera, pasea hasiera batean, ez du jaso, baina Arturo Ribasen bai. Ongi eutsi dio baloiari, baina zoritxarrez aurreratua egin du Arturo Ribas Hernaniko ezker hegalak. Horren bestez, uztartze bildua El Salvadorren alde. Eta aipatuko ditugu laugarren jardunaldiko norgehiagokak, esan dugu Hernani El Salvador, hemen landare toki Rubizelaian, eta bestea bihar eguerdian
Sevillako Zientziasek eta La Vila jokatuko dutena 12:30. Hori da, laugarren jardunaldiko norgehiagokak gaur bat hemen, Erranin, eta bestea bihar Sevillan Zientzias La Vila. Aipatuko ditugu Leicester, orain arte jokatuteko jardunaldietan izan diren emaitzak eta gero sailkapena. Emaitza lehen jardunaldian, azaroan 23an, Hernanik 40 eta 50 galdu zuen La Vilaren kontra. Hernanik 6 ensegu egin zituen, baina La Vilak 8. Eta beste norgehiagokan, San Cugatek etxean jokatu zuen, 14 eta 43 galdu zuen Sevillako Zientziasen kontra. Bigarren jardunaldian, La Vilak etxean 35 eta 33 irabazi zion El Salvadorri, gaurko Hernaniren kontrariori. 5 ensegu egin zituen El Salvadorrek, beraz, erason ere, tinko diardu. Eta gogoratu behar dugu, orain arteko garaipena Hernanik, Katalunian lortu zuela San Cugaten kontra 29 eta 35 irabazita. Hirugarren jardunaldian, El Salvadorrek etxean 49 eta 7 irabazi zion San Cugati, 9 ensegu egin zituen El Salvadorrek, eta Sevillako Zientziasek 21 eta 12 irabazi zion Hernaniri, Zientziasek 3 ensegu egin zituen eta Hernanik 2. Hor, Hernaniko bi enseguak Telmo Ibabek egin zuen bat, eta bestea Peru Burugainek, Telmo Ibabek... Hay obstrucción, volvemos a la ventaja. Oye, tranquilo, no, está en ventaja. Fuera del juego número 13 y ahí fuera. Eta baita Arrozpide ere. Eta Kanorena gogoratzeko da, izan ere, Julen Kano bere jokatu zuen Sevillaren kontra, Zientziasen kontra, joan den asteburuan, igandean, kolpe bat hartu zuen, ez zuen konorteri galdu, puntu bat beste eman zizkioten, Odola Zariolako, baina, ez dakit, delegatuak edo, adierazi zuen. ¿Tienes aquí? Konmozio edo konortea galdu zuela, baina ez zuen galdu, egia da. Hori berretsi zuen osteguneko entrenamentuan Jean-Marc Igoz entrenatzaileak, Hernaniko bigarren entrenatzaileak, Gibelekoen entrenatzaileak, baina konortea galdu izan balu bai, gaur ez zuen jokatuko, baina ez zuen galdu, baina hala ere ez du jokatzerik gaur edo ez dago 15koan ere, edo ordezkoen zerrendan ere, nunbait, gaizki ulertutako arazo horrengatik. ¡Hola, chicos! Julen Kanok ez du gaur jokatzerik. ¿Palos? Nonbait arauak hori adierazten duelako, konortea galdu duen partidan, urrengoan, ezin du jokatu, nik ez du kontrolatzen. Hernani? Legedi hori, baina, tira. Jarraituko dugu. Díselo a los chicos. Partida honekin. Para el otro lado. Orain, El Salvadoren aldeko zigor kolpea adierazi du Carlos Guerrero epaileak. Eta horretarako, partiduko 3 tantoak eskuratzeko, prest da, La Vilako okerez bagaude joko zabaltzailea Alfonso Enciso. Eta, lortu du partidako lehen zigor kolpe gauzatzea. Perdón, al Salvador. 24. minutuan aurreratu da markagailuan El Salvador. Saltador. Está bien. Céntrate en el juego que lo estás haciendo bien. 24. minutuan, esan bezala. Huts eta 3. Guk esan dugu, joko zabaltzaileak agetaratu duela, baina oker ezpanago, kapitainak lortu ditu lehenengo 3 tantoak. Gabriel Munilla
Loyuk. ¿Queréis ir un poco más para allá o qué? Esto está muy embarrado. ¿Sí? ¿En caras? Bosgarren jardunaldia eta kopako lehen faseari dagokionez, kopako lehen faseari dagokionez, bosgarren jardunaldia. Aguantamos peso, aguantamos peso. 21 batean jokatuko dute, hile honen 21 batean, La Bilak eta San Juatek, eta El Salvadorek zientzia, zebileko zientzia sartuko du. Lehen esan dugun bezala, erranik atxeden izango du dagokiolako. Gaur, El Salvadorrek aukera izan nahi badu ez geratzeko sailkapenetik kanpo, txartelik gabe ez geratzeko, partida irabazi eta 5 puntuak lortu beharko lituzke. Alegia, partida irabazi eta gainera erasoko puntu gehigarria lortu. Naiz eta gero, azken jardunaldia ere, izango lukeen jokatzeko. Izan ere, hau da sailkapena jokatutako 3 jardunaldiak kontuan hartuta eta 4. kontuan hartu gabe. Lehen postuan zientziaz da 9 punturekin. 2 partida irabazi eta 4. Bigarren postuan La Vila dugu 8 punturekin, 2 partidak irabazita. Hirugarren postuan El Salvador 6 punturekin, 1 irabazi eta 1 galduta. Laugarren Hernani da, 4 punturekin, partide 1 irabazi eta 2 galduta, beraz ez dauka ezer lortzerik irabaziarren. Eta azken postuan gauza bera, San Jugati dagokionez, puntu batekin da Kataluniako taldea, jokatutako 3 partidak galduta. Zientziase 2 partida jokatu ditu, eta La Bilak 2 eta baita El Salvadorrek ere. Zientziasek 10-6 egin ditu, orain arte, eta 4 hartu. La Bilak 13-6 egin ditu, eta 11 hartu. El Salvadorrek 14 egin ditu, gehien egin duen orain arte, eta 6 hartu ditu. Hernanik 13 egin ditu, eta 15 hartu gehien hartu duela da, San Juatekin batera. San Juate 21 hartu dituelako, 21 enseu jaso ditu, partidarik irabazi edo beste modu batean esan da, 3 jokatuto 3 partidek galdu egin ditu San Juatek. Horrek esan nahi du, El Salvadorrek baikor izan nahi badu txartela lortzeko, gaur derrigorrez irabazi behar du, eta baita erasori dagokion puntu gehigarria lortu ere, gero lehen postura sartzeko, lehen postuaz borrokatzeko azken jardunaldian, eta horrekin txartela lortu nahi badu, gogoratu behar dugu, multzo bakoitzean, esan dugu 4 multzo direla, lehenengo sailkatue bakarrik lortuko dutela, urrengo faserako txartela, 2. faserako txartela. Beraz, 4 talde sailkatuko dira, azken jardunaldia jokatu ondoren, eta gero hoien artean, finalerdiak, partidu bakarrera, eta baita finala ere, partidu bakarrera. Bikain, Lucianok jaso duen baloi hori, 2 eskutara lapurtu egin du, eta lehengoan Zientziasen kontra kolpea hartu zuen. Lucas Lucianok, Pepelu zaten zaio, Pepelu izengo itia dauka, baina gaur jokatzen hasi da hastapenetik, hasieratik, eta ikusi duzuen bezala, Bikain jaso du, alboko sake horretan baloia 2 eskutara, orain El Salvador erasoan, tinko eskura jokatuz, eta baloia ez dute behar bezala kontrolatu, Valladolidekoek, baina jarraitzen dute uzartze irekia, eta orain baloia Gabriel Munilla Lotujek jaso du, orain ere berak, Gabrielek, eta bere taldekideak joko jarri nahi ditu azkar-azkar. Eskuko jokoa orain.
aurrelari bitartez badagin badare, eskura jokatuz, uztartze irekia, arriskutsua, Hernaniren zelaiaren 22 metroko esparroren erdian dagoelako, ezagulerrutik, 5 metrora hor non bait, defensa ona Hernanik orain, eta aurrez adierazi zuen Carlos Guerrero epaileak. Zigor golpe horretan agentarako jaurtiketa egiteko eskatu dute, Valladolidekoek, Salvadorrekoek, eta horretxetan ahaleginduko da, beste 3 tanto gehiago markagailuratzeko Gabriel Munilla Lodu kapitaina. Erresa du, dudarik ez, agena arroez aurre. Eta baita erraz pasarazi ere, hain zuzen ere, 32. minutuan, utz eta 6, Gabriel Ustazerdi kapitainak, Gabriel Munilla Lodu. Momentuz kontuan hartuta, El Salvador duen maila nagusian diartuta oso azken urteotan txapelketa aspirazi ditu, dezente. Maila nagusian nolabait mugarria da. Eta Hernanik berriz, bigarren mailan diarduen taldean, nahiz eta momentuntan lehen postuetan jardun Hernaniarra. Orain baloi aparta irabazi dute Hernaniarrek, baita jokatu ere eskura. Eta zigor golpea Gipuzkoarren alde. Hernanik hemen kopari dagokionez etxean jokatuko Norgehiagoka Labilaren kontra izan zen, 50 galdu zuten Hernaniarrek, 6 ensego egin da, baina Labilak 8 egin zituen. Aguanta! Vale! Eusteko, aguantatzeko adierazi du epaileak, eta orain Hernaniren ahalegina, ensegulerroraino ailegatzeko behin edo zigurkopea eragiteko. Orain jarraitzen du Hernanik erasoan, beti ere El Salvadoren zelaian jada. Orain Luciano bigarren lerroko Hernaniarrak, baloia ongi gorde du, baina azkenean baloia aitzinera, aurrera, hori adierazi du epaileak, Juan Carlos Herrero epaileak. Lasai aritzeko. Gogoratuko dugu bestalde, beste multzoetan, A multzoan, lehen postuan jokatutako partida kontuan hartuta, Jesus Entre Pinares Valladolideko beste taldea dela, 10 punturekin. B multzoan esan dugu, Zientziaz dela momentuz sailkapeneko agintari. C multzoan Cisneros 10 punturekin eta Gernika 8 punturekin.
kontratu gabe, gaur arratsaldean jokatuko dien Norgehiagokak edo biharkoak. D multzoan, Alcobendas eta Burgos 10 punturekin berdinduta daude. Hoi da pixka bat, momentuz jokatu diren 3 jardunaldietako, batzuetan 2, bestatzen 3 partida jokatu dituzte, baina txartela lortzeko, sailkapeneko kontui dagokienez. A multzoan argi dago Kesos dela nagusi, txartela bere ganatuko du, seguruenik. B multzoan esan dugu, Zientziaz eta El Salvador horri biliko direla, azken jardunaldia jokatu ondoren. C multzoan Cisneros eta Gernika, eta D multzoan berdinduta daudenez Alcobendas eta Burgos, bien arteko gora bera izango da. Errani eraso handiar du hemen Landaretoki errugbi zelaian, baina El Salvadorrek ere defensa zorrotza egin dezakeela erakusten du. Zigor kolpea. Hagen aurrez aurre esango genuke. 22 metroko lerroan. El Salvadorren zelaian, Beñat Arizetak albora. Alboan baloia jaso. Eta ahalegina egiteko. Entzungo duzuen bezala, gaur hemen Landaretoki errugbi zelaian bildu den zaleak aupa nahian taldea. Jonander Zapiainek, primeran, atzera Xavier Lukasentzat, Uzartzelaxoa osatu, nola edola baloiari eutxi, Anartzelosegi, keinua eta baiten segu egin ere Aimar Gorrotxategi. Jokaldi dotorea egin du Aimar Gorrotxategi eta gainera Hagen azpian. Keinua egin, ikusi duzuen bezala, baloia jaso eta zuzenean ensegura. Aimar Gorrotxategiren. ¿El número que le ha hecho ensayo? 14. Ensegua. Este es el 12. Ondorioz, 5 eta 6. Te quedan 20. 38. minutuan. Eta orain, Beñat Arizetak aurreratu du Errani 7 eta 6. Errekaldeko armai txikian, gazte batzuk badira hor, gustora, kantuan Hernani aupatzeko. Erditik atera El Salvadorrek, Xavier Lucasek ongi jaso bi eskutara baloia, Uztartze irekia antolatu eta baloia Xabo Garmendia, Xabi Garmendia jaso du. Beñat Arizetagi ongi eutxi baloiari, 22 metroko lerroaren gainean, eta zigor kolpea El Salvadorren kontra. Beraz, lehen zati amaiera, ongi, ona Hernanirentzat, markagailuan aurretik jartzea lortu duelako. Lehen aipatu dizut, El Salvadorrek ez duela gaur hemen alperrikako jardunaldia izango, txartela lortzeko irabazi egin behar duelako eta gainera erasoko puntu gehigarria eskuratu. Alboko sakea
Abrimos, chicos. Abrimos. Eskasa bosna jokalari hilaratzean, Xavier Lucas ongi ari da eskasetan, alboko saketan, hartzelo segi, 30 metroko lerroaren gainaldean, Aieko Minerrek eskuinera zabaldu, erasoko ostita da, baina lasai xamar, jaso du baloia Jaime Pouentzek, baina baloia aurreratua izan da, eta amaitu da lehen zatia. Carlos Guerrero amaiera adierazi du, gogora dezagun momentuz, Hernani ongi erantzuten ari zaiola maila nagusiko taldeari, El Salvadorri, berez eskarmentua eta maila hobea behar lukeena El Salvador, baina etxean ongi ari da Hernani, hain zuzen ere, 24. minutuan aurreratu da El Salvador, utz eta 3, Gabriel gauzatu den zigorkolperi esker, handik 6 minutura, 32. minutuan utz eta 6, Gabriel Monilla Lodez, eta 6 minutu beranduago, 38. 38. minutuan egin du Hernanik partidako lehenen segua, eta Hernaniren lehen segua, Aimar Gorrotxategik keinua egin taldekideak, baloia jaso eta zuzenean agapera bideratu bere korrikaldia, Aimar Gorrotxategik ensegu egin, eta Beñat Arizetak 7 eta 6koa markagailuratu du. Momentuz beraz, partida entretenigarria eta gora berakin. Orain El Salvador agindu jokuan eta zigorkolpen esker markagailuan aurreratu, baina zorionez Hernanik enseguarekin erantzun du. Momentuz beraz, 7 eta 6 Hernani aurretik El Salvadorren kontra. Bueno, txanda gari, eskatzen hemen.
Jo, aurten bai, aurten ustagarra izan behar dugu landaren. Normalean elkartzen gara ostiralero landaretokin eta entrenamendu saio bat, hasiko gineake jolas batzuekin beroketa bezala eta gero bigarren parte bat egingo genuke partidua bideratuta dago, bai partidu etxo bat eta ariketa teknikoagokin. Niretako funtsezkoena da elkarlana, egin bat, lagunak egitera eta jokoen bitartez barru mundua ezagutzea eta ikustea ez dela hain arriskuko jolasa edo hain agresibo jolas bat. Baizik eta jolasen bitartez ikasi daiteken jolas bat bai dela. Nik esango nuke gehien bat, kirol bat fisiko edo aktitude guztietako jokalariak jolastu daitezkeen joko bat dela eta orduan oso inklusiboa den jolas bat dalako eta lagun min asko egiten direlako gehien bat.
Todo bien, Churi. Zazpi eta 6 Hernanik ensegu batekin, Aimar Gorrotxategik, Beñat Arizetak transformaketan bitantoak eskuratu, 7 puntu, naiz eta lehenago El Salvadorrek 6 tanto lortu dituen zigor kolpetako agetaratzeekin. Ea ba, orain Aieko Miner, Hernaniko uzartzerdia pres baloia lehen lerroen pasabidetxoan sartzeko, Carlos Guerrerok aipatu, eta alde pitin batekin sartu arren, Jolander Zapiene berdegunetik jaso, Anar Zelosi, Beñat Arizeta, Jokin Olea kostikadatxoa, erasokoa. Eta zorionez gainera, kontrarioak ikutsu du baloia edo ostikatu du baloia, beraz Hernaninen alde eskasa alboko sakea. ¿Es para Salvador o para Hernani? Ah, vale. Espera. ¿Cuántos sois? 6. Vale, sí, hace falta. Es levantador. Es levantador. Beraz gaur kopako azken orgeoka Hernanirentzat, adierazi zugu lehen zatian, kopa honetan, errege kopan, 20 taldek diarduela, 20 taldek osatzen dutela errege kopako jarduna, 5 talde multzo bakoitzean, eta multzo bakoitzeko garaileak lortuko du finalerdietarako sailkatzea. Finalerdiak partida bakarrera, eta finalare bai partida bakarrera. Jada Hernanik ez dauka zer eginik sailkapenari begira. Laugarren postuan delako, baina ongi datorkion neurtzea indarrak bere baino maila altuago batean diharduen taldearen kontra, El Salvadorren kontra kasu honetan. Eta emaitzaren arabera, esango genuke, neurri ematen ari dela Hernani, batez ere maila nagusiko 3 taldearen kontra duelako jarduna, alegia lehenbiziko Labilaren kontra hemen etxean galdu egin zuen, baina 40-50. Zientziasen kontra, Sevillako taldearen kontra joan zen igandean galdu egin zuen, baina emaitza ona lortuta, 21-12, eta gaur beti talde indartsua izaten den El Salvadorren kontra momentuz, markada joan 7 eta 6 Hernani aurretik. Bigarren zatiaren hastapena ditugu, 4. minutua bete da. Hernani Salvadorren zelaian, defentsan bai, baina 30 metroko lerroaren inguruan. Orain Gabriel Munilla Laudurrek
defentsako ostikada luzea eman, eta Hernanik ez du jasotzerik izan, baloi hori gibelean aurrera erori zaio baloia, eta ondorioz El Salvadorren alde uztartze bildua. Ea ba, zela erdian jokoa, errekaldetik batez ere. Margailuaren parean. Alon Automotive balbulak egiten dituen enpresaren iragarkiaren azpialdean. Eta pneumatiko uriak ere. Ordu babeslearen iragarkia. Laguntzailea ditu Hernanik beti esan ohi dugun bezala. Eta orain Gabriel Munillak ezkerrera zabaldu du baloia. Baina zelai erdian diardu jokoak. Aipatuko dizugu Leicester. Hernanik aldaketa bat egin duelako. Jonan Zapieine zelai utzi du. Baina ikus dezagun. El Salvador ezin txamarrean ikusten dugu, ezinean alegia. Orain aurraren arteko lehian, uztartze ireki irabazi, eta El Salvadorrek goitikako baloia ondoren, ea Carlos Guerrero epaia zer adierazten duen, besoekin egiten du adierazpena. Eta zigur golpea El Salvadorren alde. Orain arriskutsua izan daiteke El Salvadorren jokaldia eskasa delako. Eta Hernanik beste aldaketa bat egingo du, beste bi aldaketa, lehen ez badut esan ere, 20 zenbakiarekin, Joseba Díaz de Mendy zelairatu da. Segurenik aldaketak aitzin multzoan, aurrelarien artean izango dira. Nekealdia erresago antzeman daitekelako aurrelarien artean, egiten den indarra, esfortzua eta ahaleginagatik. Orain Hernaninen aldeko uztartze bildua, Ieko Miner Press baloia pasabidetxoan sartzeko, baita baloia irabazi ere. Xavier Lucasek hasiera batean egin du lehen pasea, eta orain uztartze irekia. Zigor kolpea Hernaniren alde. Eta Espainiako Errekopa alde batera utzita, momentu batez maila handiagoan diharduen Baiona taldea, Europako txapelketa jokatzen ari dela, eta Harlequins Inglaterrako taldearen kontra duen horriagoka, aurreko asteburuan Hego Afrikako Stormez nahiko argi nagusitu zitzaion Baionari, eta gaur Inglaterrako taldearen kontra jardungo du. Bestetik,
Miarritzek Pro D2 mailan diarduen Lapurdiko taldeak atzo Banen kontra jokatu zuen, Banez idazten da, eta Miarritzek galdu egin zuen. Orain hemen Landaretok Errubizelaian, El Salvadorrek jarri du jokoan, erditik baloia atereaz edo jarriz. 1, 2, 3 y 4, cambios. Gero ahaztu egingo zaio igual, bere baliteke, esango dugu Hernanik ez duela. Hurrengo partida urtarrilaren 11 arte jokatuko, orduan elite mailako partida izango da. Orain taldea edo zelaia utzi duena, 3. lerroko Iker Eizmendik da izan da. Ea ba, eusten dion Hernanik orain arteko joko onari, baloia aurrera zaio El Salvadorko jokalariei, bai hori biztan izan da, eta aitzin pasea. Telmo Ibabe ere zelairatu da, 19 zenbaki edon Hernaniarra, Telmo Ibabe, eta baita Endika Arrillaga ere. Endika Arrillaga, ezker Arroña, 16 zenbaki eduna, ea ba, berriro aieko Miner, uztartza erdia. Hernaniren oain ikusi du Garbi Xamar, alde handiarekin sartu duela baloia pasabidean. Hernaniren alde argi Xamar egin duela, eta hori ikusi du epaileak, aurrekoan ez, baina orain bai. Zehatu berra baita baloia erdialdera bidaltzen, edo abantai pikin bat, baina ez hain garbia. Argi ikusiko duz bezala, zelaian eguzkia pixka bat ja estalita geratu da, zeruan hodeiak, baina argi artifiziala ere badu Landarek, eta argi artifizialen pean ari dira jokatzen. Hernanik orain aldeko zigur golpea izango du, eta segurenik Jokin Oleak albora bidaliko du baloia, handik abiarazteko jokaldia eskasaren bitartez. Hain zuzen ere, han Hernanik babeslea dituen Zikuñagako papelera Gipuzkoanen azpialdean, laguntzaile Kapa kirol jantziak, Kronika Hernani eta Hernani aldeko egunkaria eskualdeaz informazio eguneko ematen duena, eta orain Hernanik zabalera, anartz elosegi pasea egin du, baina gainean zegoen El Salvador, defensa lanetan, ikus dezagun, bai, Gabriel Munillak gibelera, han defensako ostikada eman du Jaime Pubisek, eta orain ere
defentsako lana egin beharko du El Salvadorrek Hernani gainean delako. El Salvadorren zelaian, uztartze irekia, Gabriel Munilla aurrelariei baloia eman, eta hauek uztartze irekia, zigor kolpea. Ikusten duzen bezala, epailea besoekin adierazten du plakatzaile kontu horrengatik. Zigor kolpea Hernaniren alde. Beñat Arizetak urrundu eta eskasa alboko sakea izango da, nahiko egokia. El Salvadorren segulerrutik 15 metrora, han altzairuzko esiak egiten dituen perfait lantegia, esiak eta gainerakoak. Segurlan aseguru enpresa, horiek ere beharrezkoa ditu Hernanik, laguntzaile, eta asesoria Zulaika ere, han ikusi duzen bezala, orain eskasa irabazi Hernanik, uztartze laxoa osatu, eta eskura jokatuan atzelosegi gostikadatxoa, hor zegoen Lazaroto pres, baina azkenean baloia El Salvadorrek eskuratu arren, zigor kolpea Hernanien alde, eta plakatze edo blokeatze bortitza egin du El Salvadorrek. Ez dakigu oso legala izan den blokatze hori. Ea epaileak zer dioen. Egia esan, blokatze edo plakatze bortitza izan da. Arriskutsu ere esango nuke, eta hori ere da Carlos Guerrero epailea konsultatzen, hitz egiten marrazainarekin. Aber, orain, pentsatu egingo du, epaileak zerbait adierazi behar duen, alegia txartelen bat atera berden edo ez. Etenda dago jokoa, biztan da. Hernaniko zalea txartela eskatzen epaileari, baina ez du ezer adierazi. Zigor kolpea bai, eta laizter jarriko du Hernanik jokoan, ea bigarren esego lortzeko aukera duen. Aurrelarien bitartez, aurrelarekin egingo dute jokaldia, baloia jaso, uztartze laxoa osatu, baina defensa gogorra El Salvadorrek, ea ba, pres lanean jartzeko. Aritz Olibentza, bigarren zatian zelairatu da, 21 zenbaki duna, uztartze erdia. Bultzatzeko behin eta berri zalea. Entxego lerrutik 10 metrora hor nunbait. Hernani lanean. Hernani lanean eta uztartze bildua, Hernaniren alde. Hernani bintzat bere partida egiten ari da, motibatuta, aurrez aurre, Patrick Polidorik esan duen bezala. Bigarren zatiko 20. minutura hurbiltzen ari gea.
Hernani uzartze bilduan bultzatzeko asmoarekin, izan ere, El Salvadorren segul errotik, 10 bat metrora da uzartze bildu hori, nahiko erdi aldean. Eten alditxoa, berriro, jokalariak elkartu, elkarri heldu. Eta pres uztartze bilduan El Salvadorri baloia lapurtzeko. Gabriel Munilla de lo Dujek sartu du pasabidetxoan baloia. Eta hor egon daiteke zigolko ez. Azkenean, baloia urruntzea lortu dute Valladolidkoek defensan. El Salvadorrek ere aldaketa bat edo beste egin du dagoeneko. Orain ala ere jarraituko dugu. Beñat Etxarri baloia eskuetan dula. Luze baina motz geratu da eta El Salvadorrek baliatu du baloi hori lapurtzeko. Zigor kolpea gainera Hernaniren kontra. Luze bai, baina ez da albora atera eta horiokin oreak erantzun du berak ere, ostikoz, Andoa Arturo Ribas, Jaume Poubiz plakatzeko edo harrapatzeko asmotan, baloia orain gora eta bera, Zango, San Arcelosegik ere, Urome aldean, eta gogoan hartu behar dugu, markagailuan, Hernani aurretik dela, 7 eta 6. Hemen badakizue partida bakarra jokatu dutela multzoan dauden 5 taldeek. Lehen partida galdu egin zuen Landaren Hernanik, Labilaren kontra. San Cugaten kontra irabazi egin zuen kanpoan, Katalunian. Eta joan den igandean, Zientziasen kontra, Sevillako taldearen kontra, galdu egin zuen Hernanik. Ea ba gaurkoan, gutxienez kanpoan geratu arren sailkapenetik, garaipena aurrera begira oso baliagarri izaten delako hori. Baina ez dezagun aurreratu, ze oraindik ere kasik 20 minutu falta dira bigarren zatia amaitzeko, zelai erdian, ostikada Txo, erasoko ostikada Gabriel Munillak. Eta alboko sakea, Hernaniren alde, Hernanik bizi-bizi jarri du jokoan, Beñat Arizetak luze, zelai erdiraino, markagailuaren aldean, eta orain El Salvadorrek metro batzuk irabazi ostean. Haserre alditxoa. Eta aprobetxategu du esateko tartetxo hau, bazkideen artean zozketatzen den bazkariak, 129 zenbakiduna izan dela saritua. Zigor kolpe Hernanien kontra. Antxe justu baliatuko dugu tartetxoa.
Hernaniren babesleak ere aipatzeko, Karabel Abia gasolindegia eta papergintzan diharduen Garbi lantegia han dute iragarkien zapia edo kartela. El Salvador nagusi orain jokoan, eskura, ezkerraldea, armaila aldera, pasea baina aurreratua. Vale. Bestaldean hala ere, epaileak eten egin du jokoa. Zigor kolpe Hernaniren kontra. Partida amaitzeko 18 minutu, hor nonbait. Eta horre irudian ikusten duzuenez, baditu beste laguntzaile batzuk, eta horiek aipagarria dira. Eraikuntzan diharduen Big Mat Arizeta enpresa, bestetik LKS, Goroz, gero trastelekuak antolatzen dituen edo alokatzen dituen trasteleku, eta behaldean Iparra sukaldeak ere ordu bere iragarkia. Ea orain agetaratze aukera du El Salvadorrek. Eta ongi doa, baina ez du balio ez da sartu. Eta orain defentsan Hernani luze, zelai erdiraino. Beraz aukera ez du ongi baliatu aukera El Salvadorrek, markagailuan aurretik jartzeko. Orain ala ere, bera da jokoaren gidari eta zigor kolpea Hernaniren kontra. Carlos Guerrero epaileak adierazi duelako. Eta beste kontu bat ere badugu, laguntzaileak aipatuta, gogoratu, Heltzukar enpresak edo lantegiak edo motor bat zozketatzen duela, zozketa hori partida bakoitzean sarreran saltzen den tiketek balioko dute, datorren urteko Garagardo ferian, han emango dutelako motor hori. Heltzukar. El Salvador erasoan uztartzelaxoa egin, eta orain bultzaka, metro batzuk irabazi nahian, oraindik geratzen zaizkio batzuk, ensegoloraino aliatzeko, Hernani saiatzen ari da defentsan, baina Salvadorrek aurrelariko indartsua, pisutsua, eta orain eskura, eskuin aldera ireki baloia, eta ensegoleroraino aliatu dira, baina ez, zigor kolpe Hernaniren kontra, Adarraga tarta bate zozketatzen du. Pixkanaka iluntzen eta nahita nahi ez argiztadura artifiziala beharrezkoa jokoari ikuskizuna emateko edo ikusgarritasuna. Eskasa alboko sakea, Hernanien ensegolorotik 10 metrora, luze, eta aurreratu adierazi du Carlos Guerrero epaileak Hernaniren alde. Ez da txarra. Ensegolorotik 10-15 metrora zelako eskas hori, eta zorionez Hernaniren alde adierazi du. Hernaniren aldeko
jokaldia izango dela adierazi du epaileak. Orain hasi da El Salvador pixkanaka aurrera egiten, presionatzen. Segurazki baliatuko du Hernani ere pitiman ekatzen hasia dela, baina, bueno, markagailu hori eusten dio, 7-6, eta partida amaitzeko, asko jota 13 minutu geratzen dira. Eta orain zelairatu dena, Xabatuntzue da. Xabatuntzue Hernaniren azken aldaketa. Ea uzartze bildua. Ikusten duzu Aritz Olibentza, 21 zenbakiarekin, berak egingo du, berak sartuko du baloia, pasabide txoan. Ondoan du Munilla, Gabriel Munilla, zerdia eta zigor kolpea dirazi du El Salvadorren alde. Ensego lerroraino eta ensegua. Ensegua El Salvadorrek partidako beraien Valladolidkoen lehen ensegua. Indarrez sartu dira. Indarrez sartu dira bai. Eta baina aukera izango du bi tantoak eskuratzeko agetaratzearen bitartez. Momentu 7-11 eta orain aukera ona, beste bi tanto gehitzeko markagailuari. Baita ere, 7-13, bigarren zatiko, 30. minutuan. Orain garrantzitsu izango da bera ez egitea. Naiz eta 7-13 galtzen jardun. Jende zalearen aupadak jasotzen ditu Hernanik eta orain oso ona ongi jaso du El Salvadorreko hiru-laurdenetako giltzak. Reulen Duproik hain justu ere. Uzartze irekia El Salvadorren alde. Gabriel Munilla baloia eskuetan duela, gibelera eta han Zangoz, bigarren erdiak, Jame Poguisek, luze bai, baina Hernanik ere jaso du baloia, Jokin Oleak jokaldia egin, zelai erdiren ailegatu, baloia aurrera ordea, eta han ezkerretik indartzu sartu da ezkerre gala, Jerónimo Alonso, keinu ongi egin du, arriskutsuare bai, baina tira. Defentsako ostika da. El Salvadorrekoren kontraerasoan. Salvador kontraerasoan. Eskura jokatzeko asmoa eta pixkanaka. El Salvador presioa egiten. Hernaniri. Baina momentu jokaldia jokoa, erasoa, El Salvadorren erasoa, eten baina jarraituko du El Salvadorren alde izaten. Zigor kolpea dirazi duelako, Hernaniren kontra. Agetara jaurtitzea erabaki du Gabriel Munilla uzartze erdi espainiarrak.
Bueno, partida irabazteko aukera izango du, El Salvadorrek, seguruenik, baina erasoko puntua lortzeko nahiko zail ikusten dugu, ze orain arte, ensegu bat egin du soilik, eta ez dakigu, seguru nik aurreratu dut, nahi eta nahi ez gero, azken jardunaldian, finalerdietarako txartela lortzeko 5 puntuak eskuratu berko lituzkela gaur, baina hori da nire kalkuloa. Beraz, momentu 7 eta 16 aurretik, zigor kolpeari esker. 7 minutu geratzen dira partida amaitzeko. Ensegu bat egiteko ere denbora bada. Baina El Salvadorrek ez ditu ja denboragatik 3 ensegu egingo. Ea ba. Zango zelai erditik, Jokin Oleak, garbi jaso puzelakoek, hala deitzen diote, puzelarrak. Orain Xavier Lukasek ez luke arazorik izan baloia jasotzeko, eta Anartzelosegiken jokatu du eskura. Anartzelosegik kolpe handia eman diote Anartzelosegiri, ez dakit epaileak ez du ikusi, nonbait, baina jarraitzen du, aurrera pasea adierazten du, hemendik ez dakite kolpe arriskutsua eman diola Valladolidiko El Salvador jokalariak. Hain justu Endika Arrilegak utzi dio momentu zelaia, Hernaniko Arroinak. Baina nahi eta nahi ez, arrain bat behar da, lehen lerro osoa behar da, talde bakoitzean uzartze bildua egiteko ordon. Ordezko sartuko denak ere, lehen jokatu arren, eta kanpora irten arren, araua baimentzen du berriro sartzea, zeleiratzea, lehen lerrokoa baldin bada. Eta hoixi da. Okerez banago Tomas Infante sartu da, eta lehen lerroan Unax ere Unax goikotxea da ezker Arroina Hernanien, eskuin Arroin Tomas Infante, Valladolidek sartu du baloia uzartze bilduan. Eta ezkerraldera du norabidea jokoak. Hantxe dugu Hernanin pizza nahi bali mazu, telepizza lantegia ere laguntzaile eta keinu horiek ere ezinbestekoak dira klub baten aurrera egin dezan, klub batek aurrera egin dezan. Txarteloria Beñat Arizetari, beraz 14 jokalarirekin amaituko du Hernanik partida. Oso minutu gutxi geratzen delako Norriauka amaitzeko. 7 eta 16 markagailuan.
22 metroko lerrotik jarriko du jokoan baloia okerez banago Jokin Oleak. Eta ongi jaso dute Puzelakoek, orain Tinko Reuben Duploik jaso ondoren. Baloia erori zaio, baina atzera, beraz da arazorik. Eskuin aldera, erreka, Urume aldera jokoa, eskura jokatzeko asmo biziarekin El Salvador. Eta han ezkerretik, epaileak Carlos Guerrero geten egin du, aurreratu ba, Hernaniren alde. Ondo. Ja, ikusten zaigu hemendik. Baloia Aritz Olibentzak, eskuetan, bera jarriko du jokoan, pasabidea aitzin mutzuk elkarre lotu ondoren, eta orain berriro zelairatuko da. Endika Arrillaga, bazirudien baiez, baina bai. Ikusten duzen bezala, buruan benda jarrita, Endika Arrillaga eta Tomas Infante kanpora. Ni Tomas Infante esan dut, baina da Beñat Etxarri. Lehen zatian aritu dena, gero ordezkatu egin du Arrillagak eta orain berriro buruan babesa jarrita, berri zelairatu da Beñat Etxarri eta Endika Arrillaga barrura. Eta zigor kolpe Hernaniren kontra, azken minutu hauetan ez duen beste enseguri lortzen, ze markagailua berez ona da. 7 eta 16 galtzen ari Hernani, baina El Salvadorrek berez erakutsia du maila hobea duela. Eskasa, alboko sakea, Hernaniren segolerrotik 5 metrora, gibelean bi eskura ongi jaso, uzaltzela osatu eta horrek ondorio izango du ensegua. Bultzaka indartzu, eta ensegua. Ensegu jokaldia zen hori eta hala gertatu da. Ondorioz, Margallon aldea, baina tira, ez horren bestekoa ere. Arauzko denbora agortuta. 7 eta 21. Sailkapenean gaurko 4. jardunaldiko 3. jardunaldiko norgia bukatuta, Hernanik 4. postuari eutsiko dio. Luke Hernani bera egin behar, burua tente, partida amaiera honetan. Ikusi da pixkanaka Salvadorrek gora egin duela, baina orain Goitikako baloia
ongi laportu du Hernanik, eta jokaldia egiteko aukera izango du eskuinera eskura. Xabo Garmendia, Xabatuntzuek, Anartzelosegi tinko sartu da, jarraitzen du baloiaren jabe izaten Hernanik. Xabi Garmendia keinua egin eskuinera, baina baloia geratu eta orain uztartze bildua. Aritz Olibentzak, Xabatuntzuek, eskuin aldera. Han Hernanik zale gazteak ditu, armaila hartan. Ikurriña ere ikusten duzu, beti bezala han presente, Erleak lantegia, Mafrea seguruak. Eta laguntzaileak aparte utzita jokoari begira. Ostikadatxoa Arturo jaso dezake baloia, baina Arturo Ribasek ez du jasotzerik izan. Aritz Olibentzak mandako ostikadatxa. Amaitu da norgehiagoka. Hernani gaio esango dio errege kopari, baina neurria eman da. Jokatutako partidetatik lehenbizikoa galdu egin zuen Labilaren kontra, bigarrena irabazi Sankugaten, hirugarrena galdu Sevillan, eta gaur El Salvadorren kontra, hirugarren partida galdu du Hernanik, baina lehen esan dugun bezala konton hartu behar dugu, multzoan, multzo honetan, baina nagusiko hiru talde zituela kontrario, La Vila, Zientzia Sevillakoa eta gaurko El Salvador. Beraz, neurria manda, pozik egon daiteke taldea, zalea ere bai, eta orain urtarrilaren 11 arte atsedena izango du. Urtarrilaren 11an hemen Landaren Cisneros taldea hartuko du. Laburbilduz gaur gertatutakoa, Hernanik ongi eutsi dio lehen zatian, hasi bai, El Salvadorre tinko egin dio, 6 tanto lortuta zigor kolpetan, ensegu bat egin doa Imar Gorrotxatik 38. minutuan, eta lehen zatian 7-6, eta bigarren zatian El Salvadorrek egin du lehen ensegua, 7-11 aurreratu, transformazioarekin 7-13, ondoren bigarren zati 33. minutuan zigor kolpea, 7-16, eta azken ensegua ja partidaren amaieran. 7-21 eta transformaketarekin 7-23 El Salvador nagusi errege kopako Hernaniren azken jardunaldian. Gure partetik urtarrilaren 11 bitartean, ongi segi eta ongi izan.